Nafarroako irakasleak Palestinarekin taldeak erabat kondenatzen du Ertzaintzak larunbatean Loiuko aireportuan Global Sumut flotillako kideei emandako tratua. Lehenik eta behin, gure elkartasuna eta maitasuna adierazi nahi diegu flotillako kide guztiei. Gertakari hauengatik, Eusko Jaurlaritza eta Herrizaingo Sailburua interpelatzen ditugu. Nola da posible Israelek ilegalki atxilotu eta torturatu dituen Euskal Herritarren osasun egoera aztertzeko osasun langileak bidali beharrean, Ertzaintza bidaltzea Israeldarren antzeko polizia jarrera bortitzak errepikatzera. Zein interesi edo zein aginteri erantzuten diote Herrizaingo Sailak eta Ertzaintzak. Bilbon gertatutakoek agerian uzten dute sionismoak Euskal Herriarekin duen lotura politiko eta ideologiko sakonak bere horretan jarraitzen duela. Ez dugu Eusko Jaurlaritzaren, Nafarroako gobernuaren eta Espainiako gobernuaren hitzik nahi, ekintzak baizik. Boikota, desinbertsioak eta zigorrak. Eta Israelekin era guztietako lankidetza instituzionala, politikoa, ideologikoa, ekonomikoa, akademikoa, industriala, haustea orain. Neutraltasuna ez da aukera bat. Gure kideek nazioartea begira egonda espetxe israeldarretan jasandako tratua bortitza izan bazen, ezin dugu imaginatu nolakoa izango den 10.000 preso palestinarrek egunero sufritzen dutena. Gure aldetik ikasgeletan kontzientziatzen jarraituko dugu, haur palestinarren hezkuntzarako eskubidearen alde eginez, eta genozidioa babesten duten HP eta Google bezalako korporazio enpresen tresna eta baliabideei alternatibak bilatzen. Hezkuntza sistemaren gain duten nagusitasun kaltegarria ezeztatu arte. Gora Palestinako herriaren borroka, gora herrien borrokak.